Startup hau Eusianteketik ezagutu gendun Getxoko udalak sari bat eman zielako euren produktuari, emerrit produktuari. Sari hau dela eta egunkarietan eta prentzan agertu zen, eta holan ezagutu genuen emerrit, eurekin bilera desberdinak izan genituen, eta azkenik lehenengo bootcamperako aukeratu genituen. Honen ondorioz, bootcamp honetan parte hartu izanaren ondorioz, gaur egun Board Riderseko jendearekin berbetan daude, euren soluzioa NFC teknologia dana neoprenotan jartzeko, eta baita Trinity enpresarekin eta Dipli enpresarekin baita Sonae Portugues taldeko Dipli den enpresarekin baita.